Prozesu biologikorik garrantzitsuenak mikroorganismoen bidezko digestio edo hartzidura anaerobioa eta hartzidura alkoholikoa dira. Ez eta landareak dira egokienak prozesu biologikoen bidez baliatzeko. Hartzidura prozesuan, bakterio anaerobioek gai organikoa oksigenorik gabeko giroan deskomposatzean sortzen den produktuetako bat da biogasa. Biogasa nagusiki metano eta karbono dioksidoaren nahaztea da, eta konposizioa lehen gaiaren eta artzidura prozesuko kondizioen araberakoa. Biogasa gisa erabilia alizateko airea sartzen usten ez duen egitura batean, digestore batean adibidez, edo aintzira estali batean, zimaurra metatzen den putzuan adibidez, gerta daiteke. Metanoaren berotzea almen handiagatik biogasa erregai gisa erabil daiteke bero energia zuzenean erabiltzeko edo elektrizitatea produzitzeko. Eskala handian produzitzen denean, biogaza gaz naturala merkaturatzen duten konpainiei ere saldakieke. Horretarako, karbono dioksidoa kendu egin behar da biogazetik. Biogaza produzitzeko erabiltzen den gai organikoaren jatorria, nekazaritzan eta hainbat prozesutan sortutako ondakinak izaten dira. Txerritegi eta oliategietan sortutakoak, aziendaren simaurra, oliba olioa eta patata prozesatzean sortutakoak, eta abar. Ondakindegietako gazaren metano edukia oso handia izaten denez, ondakindegietan eratzen den biogasa elektrizitatea sortzeko erabil daiteke. Ikus dezagun prozesua urratxe zurratxe. Ondakindegiari, hondakinez bete aurretik material iragazgaitzezko geruza ezartzen zaio. Ondoren, ondakindegia ondakinez betetzen da, eta beste material iragazgaitz batez estaltzen hartzidura anaerobioa gertarazi eta eratutako gazen iesa eragozteko. Gaza biltzeko elkarri konektaturik dauden odi zulodunak sartzen dira ondakinen artean hogeta mar metro inguruko sakonera Biltzen den gaza beroa izaten da eta urez ase egoten da. Odietan zehar ibiltzean gasa oztu egiten da eta ura kondentsatu. Ura eta gasa banatu ahal izateko tarteka ustu bideak jartzen dira. Odien bidez bildutako gasa, neurketa eta erregulazio estaziora bideratzen da, Komposizioa, temperatura, presioa eta emaria aztertzeko. Konposizioa onargarria, baina ezetasuna gehiegizkoa bada, biogasa ezetasun kengailura bideratzen da. Ezetasun horrek sortuko lituzkeen kondentsazio arazoak saiesteko. Ezetasuna kendu ondoren, pompa batzuen bitartez, gasari bultza egiten zaio bidea jarrai dezan. Pompek metanoa behar baino gehiago berotzen dutenez, eta motorrak behar bezala lan egiteko hogei gradu zentigradotan jaso behar duenez metanoa, oskailu batetik pasarazten da. jarraian metanoak bi bide arditzake. Batetik, motorrera doan bidea ardezake. Motorrari eraginez, sorgailua biraka jartzeko, azken horrek elektrizitatea sordezan. Sorgailuak sortutako elektrizitatea, transformadorera eramaten da bolt kantitatea biderka dezan, sare elektrikoan jarri aurretik. Beste bidea metano soberakin da. Soberakin horiek suzirira eramaten dira bertan erretzeko. Izan ere, biogasa zuzenean aireratuz gero, berotegi efektua areagutuko litzateke metanoak kalte egiten baitio ozono geruzari. Orain artea ipatutako osagai ez gain, instalazioetan hainbat segurtasun gailu ere izaten dira. Lurrerako hartuneak, gas iesen detektagailuak, estanda eragozteko babesguneak eta abar. Biomasaren aprobetxamenturako bidekimikoen artean prozesu termokimikoak dira eraginkorrenak. Erabilienak hauek dira: gasifikazioa, errekuntza eta pirolisia. Gasifikazioa biomasaren oksidazio partziala da. Erregaitzat airea, osigenoa edo aire osigeno zaberastua eta lurruna erabil daitezke. Teknologia hau aspaldidanik erabiltzen da harrikatzetik gaz erregaiak lortzeko eta biomasarako aplikatzeko aldaketa batzuk besterik ez dira egin behar. errekuntzan biomasale horrak oso errautz eta sufre gutxi sortzen du. Hala ere, biomasak eskuarki dentsitate txikia eta ezetasun handia izaten duenez, errendimendua espero zitekeena baino apalagoa izaten da. Errendimendua hobetzeko, prentsatze prozesua garatu dira eta dentsitate handiko briketak lortu dira. Pirolisia da biomasaren transformaziorako prozesu eraginkorrena. Pirolisia biomasaren molekulen austura termikoa da, utxean edo gaz geldoan egindaitekeena, baina gaz erreduzitzaile edo oksidatzaile barik beti ere. Ingurumenari dagokionez, kontuan hartu behar da biogasaren osagai nagusia, metanoa, berotegi efektua eragiten duten gazetako bat dela. Beraz, biogasa energia ekoizteko erabiltzean, gutxitu egiten da aireratzen den metano kantitatea. Biogaz gehiegi biltzen denean, soberakina zuzenean ezetasun kengailutik zuzirira igarotzen da. Bertan erretzeko. Izan ere biogasa zuzenean aireratuz gero, metano emisioek berotegi efektua areagotuko lukete. Biogasa erretzean baina karbono dioksidoa eta beste poluitzaile batzuk aireratzen dira. Horien kontzentrazioak ala ere zentral termiko konbentzionalek aireratzen dituzten poluitzaileenak baino txikiagoak izaten dira. Euskal Autonomia Erkidegoko energia estrategian aurre ikusten denaren arabera, datozen urteetan, hiri ondakin solidoetatik lortutako biogasaren bidez, berreun megabat baino gehiago produzitzea da helburua. Adiskideak, hause izan da esan behar nizuen guztia biomasaren gainean. Aio eta urrengo arte.